Gaur egungo gizartean, gastronomiak gero eta inpaktu edo garrantzi handiagoa dauka. Baina kontuan hartu behar dugu gastronomiaren atzean sukaldeaz gain zientzia ere badagoela. Eta horregatik Basque Culinary Centerrek hori kontuan hartuta ikerkuntza zentru bat montatu du. Eta hori da BCC Innovation. BCC Innovationek urteak daramatza bazterkinak edo subproduktuen berrerabilpena bultzatzen, baina sukaldaritza mailan, adibidez fermentazioekin. Eta nik egingo duena da fermentazio horrek zientifikoki ikasi edo ikertu. Zergatik fermentazioa? Ze fermentazioari esker guk erabiltzen dugun sustratu hori bazterkina edo subproduktua izango litzatekeena eraldatu genke. Zelan, bertan parte hartzen duten mikroorganismoek sustratu horren makromolekulak hartu egingo dituzte euren bizi zikloa burutzeko eta metabolito berriak jariatuko dituzte. Horrek egiten duena da lehenengo genuen produktua eraldatu eta produktu berri horrek balio gastronomikoa izango du. Nire tesiaren abiapuntua izango da BCC kafetegian soberan dauden laranja azalak. Horrek laranja azalak hartuko ditugu eta fermentatzen jarriko ditugu. Kontuan hartuko ditugu hiru parametro, gehitzen dugun gatz kantitatea, fermentatzen utziko dugun denbora eta temperatura. Hiru parametro horrek kontrolatu egingo ditugu eta denboran zehar laginak aztertzen joango gara, produktu optimo edo produktu egoki edo balio gastronomiko altuko produktu batera heldu arte. Historian zehar sukaldariek eta sukaldaritzan fermentazioak erabili egin dira. Frutak osoak fermentatu egin dira eta gero geratzen da gominola edo holako antzeko bat. Baina tesi honen erronka izango da bazterkinetatik abiatuta balio berdina izango duten produktuak lortzea. Bazterkinen fermentazioen inguruan gutxi ikertu da, baina nik uste lortuko dugula bazterkinetatik abiatuta balio altuko produktu bat lortzea eta horrela bazterkinen erabilpena bultzatuko dugu gastronomian.